Bueno, eta kamaran beste alde ikusten dituzuenak, 3 dira une honetan. Alde batetik, Olatz Jorakuria daukagu, irakasle, ongi etorria, Olatz. Eskerrik asko, Joseba. Beste aldetik, Gorka Rodríguez, berare irakasle bezala, ongi etorria, Gorka. Mila esker, Joseba. Eta azkenik, Maili Irazoki, bera irakasle hoia, baita ere artista dela erran digute, beste bi lagunek, eta ama gisa ere airituko zaigu gaur solasean, ongi etorria, Maili. Ongi etorri eta eskerrik asko. Bueno, gaurkoan pixko bat egitasmo baten inguru solastu nahi dugu, eta hain zuzen ere ahatsa batzarra sortu zenuten, eta horrek ahatsa batzarrak hainbat ekintza edo antolatu ditu, hainbat egitasmo aurrera bultzatu ditu. Azkenekoa pupitre isolatua izan da, baina bueno, galderekin hasi baino lehen, pixko bat izango litzateke, bakotxak erran behar diguzue, bueno, nola sortu zen, nola ikusi zenuten zuek eta zergatik parte hartu zenuten ahatsa batzar horretan. Eta zurekin hasiko naiz, Olatz? Bueno, lehenbiztiko eta behin erran, ahatsa Baztan Bortziri eta Malerreka mailan sortu den taldetxo bat dela, zenbait irakasle eta guraso sortu dugu, eta pixko bat elkartu zegoen izan duzen hori da. COVID-a dela eta Hezkuntza Departamentu hainbat neurri ezarri ditu. Eta pixko neurri horiekiko kezkak eraman zigun elkartzera. Eta bueno, niri pertsonalki abuztu bukaeran iraila hasiera hortan deialdi bat aietu zitzaiten, honen inguruko, honen ingurun pixko taldetxo bat elkartu nahi zula, solasteko honen ingurun solasteko, bertan parte hartu nun, eta hor ikusi nun ni bezala kezka puntu honekin ginen zenbait irakasle guraso bazirela, eta ez dakit, horrek eraman ziten parte hartzera eta horten segitzen dugu. Bai, eta Gorka, zurik zer bultzatu zizun eta zu nola erabaki zenuen pixkoa sartzea? Bueno, pasaden ikasturte bukaera gogorraren ondoren eskerrak uda etorri zen, eta, bueno, pixkat deskonektatzeko eta garaia edo aukera izan genuen, baina iraila iriste hartzegola, ni pertsonalki hasten nintzen nire gelarekin imaginatzen, nola izango ote zen egoera, eta negargura sortzen zitzaidan, pixkat protokoloa ikusita, negargura. Orduan, nire egoera berdinen, Olatzek esan duen moduan, jende gehiago zen, zabaldu zen deialdi bat, eta hortxe elkartu ginen, abuztuaren 31 astelenean lehenengo aldiz, pixkat ere pertsonalki modu terapeutiko bat, zerbait terapeutiko moduan edo hartu nuen, pixkat barruak askatu eta besteen egoerak ikusteko eta hortik hasi ginen elkartzen. Ez dakite galdera erantzun dudan. Bai, noski baietz. Maili, zu berriz, bai irakasle hoia bezala, baina baita ama bezala, zuri eta, zer bultzatu zizun, pixko bat ahatsan parte hartzea, egitasmo honetan pixko bat parte hartzea, eta hor asmatzen hasi, ze ekintza edo zer egin? Bueno, nik erramar dut, ni berandu xigo sartu nintzen. Hasierako momentuan, kursu hasieran eta, bertze saltza batutan egon, baina, ondotikan tartea ikusi nurikan, aukera ikusi nurikan, batzarretako batera agertzea, joan nintzen ikustera pixko ze pasatzen zen, ez? Eta, azkenean eraman hauenak beharra pentsatzen dut, ez? Alaba bat dut, eta alaba horrek nola biziko duen bere egunerokoan, ezakit, eskolako giroa eta bez, gauz guzti horiei bueltak emanez, eta ama batekin hitzein, bestearekin, aitekin, eta irakasleekin, ikusirik, baditugula hainbat kezka denek, eta horrekin zerbait behar dugula. Ez, badaola zerbait iterik, neurriak hartu behar direla ados, baina, ze neurri, ez? Igual, pixkat burua galtzen gabiltzala, edo, pixkat exageratzen. Bueno, eta zuk aipatu duzu, Gorka, hor, nolapait ere, joan den urtekoa ikusita, aurten zerbait negargura sortzen zitzaitzula, nola izan zen, joan den urteko erran daiteke, kurso erdialdetik gora izan zela nolapait ere pandemia, edo kurso lehenbiziko 3 hilabeteak normaltasunez izan ziren, erran daiteke
iaia hor inauteriak arte, nola baiteko kurso normala edo ikasturte normala izan zela, eta hortik gora hasi zela COVID-a. Nola bizi izan zenuen hori? Joan den urtekoa, zengatik joan den urtekoa gainera hori bapatekoa izan zen, dena? Bai, hori zuk esaten duzun bezala, egun batetik bestera izan zen etxeratu gintuzten, eta ohitu moldatu behar izan genuen irakaskuntza tokatzen zen egoera da. Eta hasieran oso gogorra, pertsonalki oso gogorra. Leheno esan dut, negargura sortu zitzaidala iraileko egoera imaginatzeak, konfinamenduan nik inoiz ez bezala negar egin etxean bakardadean sortu zitzaidan presioaren ondorioz. Hori, moldatu beharra, lan handia, ordu asko, eskerrak familien, gurasoen laguntza eta implikazioari, aurrera atera izan genuen ikasturtea, baina etzen bat ere erraza eta erosoa izan, egia esan. Eta zuk Olatz, nola bizi izan zenuen joan den urteko ikasturtea? Bai, nik ere bai Gorbek bezalaxe, egoerak denei nik uste harrapatu zigun erabat egun batetik enbertzerako izan zen, inok ez zuen nolakorik espero. Nik nire kasun ere bai aurrezkuntza nago, eta gehiago ere bai kontraerran pila bat goitiken edo eskatzen ziguten edukiekin eta jarraitu barra ginula, gure lan egiten irakasle lana segitu barra zula, etxetik bazen ere, eta orduan hasi ginen, aurrezkuntzan batez ere zer lantzen dugu, autonomia, harremanak, nola nahi duzu gauzoiek lantzia, itxetiken, pantalla batekin, orduan denak inginen algeinun eta gehiago, nik eskerrak eman nahi diot talde lanari, lankideei, elkarren arrimun, jakin ginulako elkarreri lagunduz aurrera egiten, minon, sentsazio batekin, bai familietara iritsi ginen, minon ez ginen egiten aurrezkuntza batin lantzen dena lantzen, autonomia, harremanak, non dago, hori ezinezkoa da pantalla baten bidez. Orduan sentsazio gazti-gozo batekin ere bai. Eta ama ikuspegitik edo etxetik begiratuta, zengatik kasu horretan, onerako izan daiteke edo txarrerako, auskalo, toki bakotxean modu batean eta bestean izango da. Han gurasoak eta aurrak, gurasoak gutxienez lanean edo etxean balen bazeuden, han topo egingo zenutelakotz, nola ikuspegi horretatik, nola bizi izan zenuten joan den urteko ikasturtea? Nik ere online lan egin behar nuen ere, orduan nire lanak egin behar nituen, eta aldi berean lagundu behar nuen noa segitzen eskolako erritmoa, edo ez, zorionez noa oso langilea da, eta bera bakarri jartzen da tope, eta erresten ditu gauzak nahiko, baina egiarran nik pentsatzen nuen edo ikusten nuen, ezkenuela erritmo horretan segitu behar, ez zuen zentzurik. Niretzako, nire iritzi pertsonala da, baina iritzen zait batzirela beste gauza asko ikasten altzirenak egoerari lotuak, eta edukiak, eta etxeko lanak, eta horiek, kriston lana da hori irakasleen aldetik, ikasleek ere, gero zuzenketa, gero horrek daukago, inguruan kriston buelta, eta iritzen zait egoerak bazitula beste gauz pila bat ikasteko, edo irakasteko, eta igual atentzio etzitzaion patu pentsatuz, segituan pasatuko zen zerbait izango zela edo. Hori da nire sentsazioa. Saiatu zen normalizatzen, segitzea normalizazioan onlineen oso zaila dena, eta nik ikusten nuen nire alabaren irakasleak ze ordutan egiten zituen lanak, ordu, betzeko biak, eta zekaro, berak ere izango zituen etxean semea, laba edo ditunak, eta bakizu hori dena segitu, gehi online lan egin, gehi zuzenketak, oso tensio handiko momentuak izan ziren ikuste denentzat. Etxean eta etxe guztietan ikuste. Eta igual egin bartzena zen lasaitu pixkat, pentsatu zer den beharrezkoa eta zer ez, eta, nire iritzia da. Online hori ikasi izango da, ez? Edo hauniz aurreratu izango da, erran nahi dut online erabiltzen. Erran daiteke gaztetxoak lehenago nahiko lotuak zeudela beren mugikorretarat eta horrelako gauzak, orain ja inork ez dira erraten ari izanen ez erabiltzeko, ez da? Arriskoa.
Orain ja, txuletak ere errex egiten ali izanen dira, ez dira garai bateko kontuak izanen. Bueno, seriora itzuliz berriro. Online lanean aritzea, ze alde onak balen baditu, eta ze alde txarrak ikusten dizkiozu, Gorka? Orain hola bote prontoan alde honik ez diot ikusten. Egia esan. Eta alde txarrak hola bote prontoan, bai, olatzek aipatu dituen harremanak, adibidez, ez? Orain pupitre isolatuarekin lotuta, aipatzen den eta gaur egun eskaintzen ez den kontaktu afektibo hori mugatzen du, horrek dakarren arekin, ez? Aurrek eta helduok ere ze beharra daukagun edo ze onura ekartzen dizkigun kontaktuak, ez dakit, bote prontoan hori. Olatz, zuk? Bai, nik ere bai, ez dakit, igual inguruko guraso batzuei bai haitu dietela, ja, kezka puntu batekin lehenagotiken ere baizte, ikusten zutela jazte erabilera ematen zaien teknologia berriei edo bideo joko direla, mobila, ordenadoria, eta orain gainera, behartu digute ez, minon, aurre ikusten bat egiten ari gara, berri zen itxera bidalizkero, jakin barra dutela ikasleek aurrera egiten, orduan, eskolatiken ere bai sustatzen nahi gara, ez? Ordenagailuen erabilera hau, baldin eta nor daki, egun batetik enbertzera izan zen aurrekun, haber goza bera pasatu behar den. Orduan nik uste sartu garela berriz den zirkulu hortan, eta, ama horrek komendatzen zuen ja, hori da lagunen arteko harremanak ordenadore bidez, joku batekin denak konektatzen dire, eta joku batin denak ari diren, bakotxa bere itxetik, geroz eta gutxi batetzen direla kanpora. Orduan, arriskua hor dago, eta eskola gainera, kasu honetan, arrisko horren barrenin, eta hori sustatzen, modu batin ikusten dut, sustatzen ere bai garela. Puntu ez dakitela non dagoen, ez? Baldin eta itxera joan behar dugun, baita ere ikasleek egia da, nozio batzuk izan behar dituztela, minon nik arriskutsua ikusten dut. Eta zuk ama bezala, nola ikusten duzu? Maili? Ez dakit, ez daukat soluziorik nik errateko, egierran, ez dakit, olatzak erraten duen bezala zein ote den erdipuntua, ez dakit. Teknologiei esker gauzasko eramangarriak izan direla, edo, segitu izan da normalidade baten, eta, bai, gero ez dakit, ez, beste guztia ukatzia, ez da posible. Osea, nolako haurtzaroa, ez, izango dute ume horiek, edo nolako, hori da gure kezka, ez, azkenian atxan, horren bueltan gabiltza hausnartzen. Harremanak haunitz aldatzen ditu, nola baitere, erran daiteke, gaur egun ja denak bere taldetxoa, eta, batez ere konfinatuak egon girenean, gehiago edo gutxigo, gehienek, kenduz, nola baite teknologi berriak erabiltzen ez dituztenak, baina jende gazteak ja denek erabili izan dituzte harremanetarako horrelako teknologia berriak. Beraz, nola ikusten duzuzuk, Gorka, honen aurrera begira? Ez dakit, barkatu behar ez dakit ongi ulertu dudan galdera, ze teknologia berriek eskaintzen duten harremanatzeko modua zaizea? Bai. Ni beste generazio batekoa nahi, zu bezala egia zan. Ni baino gaztexago. Baina beste generazio bat ere bai. Ez dakit, egia zan. Honek aldatuko du haunitz, nola baitera nahi dut harremanak. Gazteen arteko harremanak, erran dugun bezala hurbiltasuna beste modu batekoa izanen da, ez dakit, nola baitere harremanak berdin igual Nueva Yorkeko batekin izango dute, Baztango batek Donamarieko batekin duen bezala, nahi dute ezagutza, hurbileko ezagutza agian gutxi izatea, ze ondorioak nahi dute pixko bat antzematen den edo ez, edo, noruntz goaz? Mundu digital batian, arizera? Mundu digital hortan edo? Bai. Ez, ni orain hausnarketa etorri zait esan duzunari buruz, eta adibidez nire alabak 8 urte ditu.
eta etxean egon garenetan mit bidez edo saren bidez egin dituztelikan lagunekin hola elkarketak, eskeztakite zertaz hitz egin, ze umeak dire jostatu behar dute. Guren komunikatzeko modua jostatzen da. Osa, gelditzen dire plazan eta jostatzen dire, eta jokoaren bidez dakite nola dagoen bere lagun matxia, zer moduz dago besti, eta hor ez, baina hola pantailan etzekiten. Ez da naturala, eurentzat, osea, jartzen ziren laguntxoak hor, eta zer moduz ongi. Bona, jo, klenk, que normala denez. Orduan nik uste jokorik gabe momentuz oso nire alabarentzat oso urruti dago. Merkatu gorka, sartu nahi zerdian, baina esketorri zait burura. Nik eskertzen dizu Mai, erabat ados horrekin. Bai, hala da. Hauniz aldiz ikusi direlako, ja ez 8 urtekoa, baina baiko eskortxagoak elkarrekin eserita, hola gainera lurrean eserita, eta denak gainera, bere mugikorrakin, edo elkarren artean ari diren txateatzen, edo beste batzukin, edo... Eta gero, gaur egun, agian, ja, igual ni ere ja pasatu naiz, igual badago ja gauz modernoagoa, baina, bueno, lehenago Facebook, Twitter izen den bezala, orain ja Instagram da, agian badago beste bat azkarragoa gaztetxoek erabiltzen dutena, baina baita ere, komunikatzeko era bat, edo gizartaratzeko modu bat, Instagram izaten ari da gaztetxoetan, ez da? Agian ez 8 urteko gaztetxoetan, baina ja pixkezko eskorragoetan, bai, ez? Bai, bueno, igual egia da Gorka eta Bile, Gorka lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan, orainik ez daude gure ikaslik, ez daude nik uste hor sartuta ere. Bueno, nik irakasle bezala benpinen hori, bai, ez dut ikusten, egia da gizartian, baina ez gaztetxoak bakarrik, ja, helduak ere bai, jada ematen ari den gertaera sozial bat errango nuke hori. Beraz, batez ere zu Gorka azaltzen zenuen aizteon, hausnarketa, eta bueno, denak azaldu duzue, hausnarketa sakona merexi duela guzti honek noruntz goazen, ez da? Eta, bueno, zu aizteon hola aipatzen zenuen baitere, arlo afektiboan eta, bueno, honek ondorioak izan dezazkela, eta heziketan, ez? Aurraren garapenean, ez da? Bai, guztiz adoz. Bai, azkenin gure kezka heldu da hortik, ez? Osea, neurri batzuk kontingentzi plan bat ezarri dute, hezkuntza departamentutik, eta ikusten ditugu aurrek behar batzuk dituztela. Mugitzeko beharra, elkarrukitzeko beharra, emozioak adierazteko beharra. Eta ikusten dugu neurriok aplikatzen baldin baditugu, behar horiek ez direla errespetatzen. Orduan, bai. Baduzue edo ezagutzen duzue, edo ja badago, ez dakit, beste hirialdeetan nola garatzen ari diren guzti hau, eman ezagon, beti eredu bezala jartzen dira, ez dakit ala diren gero eredugarria diren edo ez, baina, bueno, Danimarka edo Finlandia edo beste herrialde batzuk, arlo hau nola garatzen ari diren, neurriak zorroztasun osoan eramaten dituzten aurrera, edo badauden arnas leku batzuk edo arts leku batzuk, zuek aipatzen zenuten bezala, nola baitere aurra bere osotasunean garatu dezan bere sena, bere izaera. Ja. Nik pertsona oraintxe bertan ez dakit, garai batean Frantziako neurriak eta Estatu Espainiarrekoak ezberdinak izan ziela. Gaur egun egia esan ez dakit nola gauden hemen iparraldean. Baina, bueno, ni Hendaian bizi naiz eta hemen nik ikusten dituen aurrak patioan musiko hori gabe lasai jolasean. Eta guk ezin genuen adibidez. Baina ez dakit nola junden hori aldatzen edo moldatzen egia esan. Nik ere zaguzarik ez dut. Zuek momentu honetan, beraz, orain batez ere, horretan ari zarete, ez, pixko bat ikusten, batez ere ze gabezi dauden, ze egoerarat bultzatzen dituen egoera honek, eta horreri nola baitere, hori ez, irten bide batzuk bilatu nahian zabiltzate ez da lanean, pentsatzen dut. Xamurtzea, Itza xamurtzea, ez, barkatu,
xamurtzea dela, esaten beti erabiltzen dugun hitza, osea, pixkat, bai, neurri batzuk izan behar direla eta ados, baina, bueno, distantzia baldin badute haien artean gelan bat zertarako behar dute musukoa berez, distantzia baldin badago, edo atera kanporaterako balira, edo, ez dakit, badire gauz sinpleak egiten aldirenak eta mantentzen dutela logika gehiago, Bai, Joseba, iruditzen zaigu, hartutako neurri guzti hauek daudela zentratuta birus honen babesean edo, ez? Baina beste hainbat garrantzitsuak izan daitezken aldagai erabat baztertuta uzten diela. Eta hori, gaixotasun edo gaiz baten babesak beste hainbat sorrera ekar lezakela iruditzen zaigu, ez? Bai, nire bai Gorkakin loturiken hori da, ongizatia ibiltzen duguliken, ematen du ja, protokolo honek ongizatia hartzen du COVID-agatik babestea. Eta non dago ongizate emozional hori, ez? Non gelditzen da? Ez du aintzat hartzen, protokolo honek ez du inolaz ere aintzat hartzen. Eta ikusten dugu, ongizate emozional hori lortzen dugu, elementuk erabiltzeko aukera izatea aurrak, beldurrik gabe hazi eta ez deko, zen neurri hauek betetze eskatzen baldin badugu, erabat gure papera da, kasu horrela ez, etengabeko beldur batin ez den ari gara aurrak. Orduan, bai, ez dakit galdera nondiken bazuen ja igual desbide. Bai, ez, ni uste hausnarketa oso interesgarriak direla, azken finean, horretan lanean ari zaretenok, batez ere ikusiko dituzuelako, eta ikusten ari zaretelako, aurraren garapenean, egoera honek ekartzen dituen kalteak edo ondorioak, eta horiek agian nola saiestu edo nola aurre egin. Horren aintzinean zerbait baduzue burutan garatzen ari zarete, zengatik honetan ere ikasten ari gara, eta ikasiko dugu batez ere zuengandik, zuzenean egunero lanean ari zareten ongandik, eta hor ze ikasketak nolabaitera hartu dituzue, eta ze aldarrikatzen duzue, iruditzen zaizue, aldarrikatu behar dela momentu honetan, ez dakit, administrazioan, edo eman dezagun hezkuntza departamentuaren aurrean, edo, eta hau hiruei bialtzen dizueten galdera bada, zurekin hasiko naiz Gorka, ongi iruditzen bazaitzu? Honekin galdera erantzun baino lehen, Olatzek esan duen beldurra horrekin eta protokoloarekin, irakasle izatea gaur egun nik nire lana mugatu nezake gela erabat kontrolpean, zorroztasun osoz izatea, ez? Esan nahi dut, ez mugitu, jarri musukoa, ez ukitu zure ikaskidea, ez utzi gauzak, esan nahi dut, oso militar baten estiloa hartu dezaket, ni, ez? El capo eta egurra eman egun guztia. Eta hori horrela izanik, gero nola ez, ze garrantzi duen ikasi dezan, ikasi beharreko edukia. Tokatzen zaion, garaian tokatzen dena izan da. Zu hola, hau ikasi behar duzu, bai edo bai. Esan nahi, orain dela, nire aitaren garaiko heziketaren oroitzapenak etortzen zaizkit burura. Eta, ja galdera, ez dakit ze galdetu duzun, hau esan nahi nuen, Joseba. Bai, ze aldarrikapen edo ze guztionetatik badagoen aldarrikapenik edo baditu zuen ja modu bat hau dena saiesteko, hau da, beti ere gaur egun gizartean osasuna jartzen da lehenbiziko eta erdian, eta osasunan inguruan gero gainerakoa. Orduan, hori, ahaztu gabe bat, bestea ja nola egin daiteken, ez? Hori, hor dago koizka? Bueno, segi Olatz.
Ez, barkatu ez, hori da. Aldarrikapen hori da. Gure taldetxo hau gehien bat, azkenen gu ere bai, ni irakasle bezala, goitiken heldu zaizkit neurriak, eta, tokatzen ziguna da, horiek alden neurrin betetzea. Ze hemen ere bai, aipatu nahi ginen, inkoherentzia pila bat egon direla, bai pasatu zigula du lankide batzuri pasatu zaile ikuskaritza aldetiken, amenaza edo mehatxu moduko bat egotia, neurriak betetzen ez bat dituzue, espedienti irekiko zaizue. Nion aldi berin, administrazioa edo baliabide gabeziagatik baldin bada neurriak ezin direla bete, ez da duz pasatzen. Hor ere bai, egon gara, bete barra ditugu, baina ezin badire bete ez da duz pasatzen. Orduan hor ere bai gaude nahiko, hori gabe, osartu nahiz, erran nahi nuen. Hori da, gu elkartzen hasi garela eta tokatzen zaigula betetzia goitiken heldu direnak. Bai ikusi dugula hori da, behar hori askotan nik ikasturte guztien zihar aditu dut. Aurrak ze ongi ari diren neurriak betetzen, ze ongi egokitu diren. Bai, aurrek ez dute arazorik eta eskatzen diogun hori beteko dute. Ez zaigu justifikazioa iduitzen beraien, ongi edo gaizki dagoen errateko, hau da, ez dago justifikatua beraien beharrak, beraien garapena modu hontan beste nahi gareniken edo aintzat hartzen nahi garenik. Orduan horrek ematen digu kezka. Horrengatiken baita izan nahi dugu alde batetik ez aurrei ahotsa eman nahi izan diogu. Aurrek ez dute parte hartzen gure bileretan, baina aurrei begiratu beraien beharrak zeintzuk diren ikusi eta hortiken abitu da gure taldetxo hau edo horrengatiken elkartzen gara. Aldarrikapena, errango nuke, hori dela, benpinen ikustarazi zeintzuk diren beraiek dituzten beharrak, eta zei diren bizitzen. Josu, barkatu, aurrek azkenean, helduok esaten diegunera ohituko dira beti. Eta gixajoek ez dute protestarako inolako espaziorik. Zanet, jango dute ematen diegun guztia, espalima honetik, txarretik, zanet, gaztelerako itzulpen txar bat egin dut, si no es por las malas, ez? Eta, ezin dute protestatu, asko jota etxera jongo dira eta horre purrusta da edo botako dute, baina, aguanta. Orduan, ezakit, beraien eskubideen alde ere, ez? Pixkat borrokatzeko edo... Maili? Ez dakit zer gehitzen alko nuken, erabat ados eurek errandutenekin. Gero, ni konturatzen naiz, zuek irakasle bezala ere segurazki, ez? Baina aurra, ez? Aur bat duzulikan edo, zure egiteko moduarekin irakusten diozu, ez? Zuk esaten alduzu gauz bat, baina gero beste bat egiten baduzu, ez? Horrek du importantzia gehiago, ez? Jokamoldeak edo. Eta baina arte, eraman dugu, errango nuke gehiengoak edo, pertsonak eraikin nahi ditugu, ez? Mundurako edo ez dakit ez pertsona libreak eta kritikoak, ez? Eta erakusten diogu ondokoari begiratu hartzaiola, empatia izan bertzen duzula, ez egin besteari zuk ez duzuna nahi egitea, entzun ondokoa, ez dakit ez, eguneroko biziarantzat oso importanteak diren jokamoldeak, ez? Eta guain bapatean horiek denak ez dute balio. Guain egon garduzu geldirik, isilik, ez ukitu, pixkot kontra dela erran nahi dute, ez? Eta ama bezala, batzutan da, orain arte aritu naiz lan bat egiten eralabarekin, pertsona libre eta kritiko bat laguntzeko, erramintak emateko, pertsona libre eta kritikoa izateko, eta landu dut modu batean, emozioekin eta oso lotua dena, eta hausnarketarekin, eta guain derrepente egon geldi, iso, bakizko, pixkat kontra dela, eta horrek nahik ezkatzen hau ama bezala, ez? Nire alaba poiskorra da, eta badu bere gaitasuna, eta eurek dioten bezala onartu dena, eta dena egiten ari da modu zoragarri batean, kakotxen artean, ze ardurak dituzten, maskariakin, tokia, ez dakize, gela, nola barneratu dituzten gauz guzti horiek, ez? Pasadat da, ez? Baina pixkat kontran dago, ez? Orain arte landu duguna edo eziketari lotua eta ez, bizitzari lotua zegonarekin, pixkat kontran dago. Eta honekin ez dut esaten kendu behar dugula maskaria erre behar ditugu herriko plazan eta ez da izari erraten ari bat ere, baizik eta,
distantziak daude, bueno, pues, agian kentzen aldugu musukoa, Eta elkarren irrifarra ikusi, ez da bat ere berdin pertsona batekin komunikatzea horrela, eta ezagutzen ez duzunean adibidez edo komunikatzea aurpegi guztiarekin. Eta gine alabak aurten irakasle berria zuen eta ezagutu dugu horrela. Ez eta jo bat. Emozionalki gogorra izan da beretzat eskolara joatia, bestearen begiak bakarrik ezagutzea, gauza asko daude hor, orduan uste dut gauzak egiten aldirela mantenduz neurri minimo batzuk eta, baina pixkat kontran doazten neurri horiek pixkat begiratu eta igual xamurtu, hori da nik. Belaunaldi hau, beraz, erabat desberdina izanen da, Gorka? Nik uste, belaunaldi guztiak izaten dira ezberdinak, ez? Erraten baitzen nuen, gure, ja erran daiteke gure garaiko, gure garaian zen la letra con sangre entrako hori, gainera erdaraz erraten ziguten, ordunetzen euskarai. Hori da. Orduen, oraingoak, baitere, nahi dute, zukeran duzun bezala, bakotxa desberdina da, baina hauek izango dute hor, zerbait, hori nola bihurtu daiteke, nola egin daiteke positibo, agian egoera negatibo honetatik, o ezin da? Ez dakit. Ez dakit, behintzat positiboago izan liteke adibidez, Magik aipatu duna, ez? Pixkate bueltatuz gelara. Bai, joan zaitzu ahotsa. Eman diozu zerbait. Ukondoakin xagua jo diot, bai. Markatu. Ez, Magik aipatzen zuen bezala, hori musukoa distantzia gonez geho, musukoa jeisteko aukera, gaur egun ere, eta pentsatzen dut, atxatik ere honetan hasiko gehala orain, musuko semigarden hauek edo erabiltzeko aukera izan dezaten, beraien elkarren espresioak, emozioak ikus ditzaten. Birusa hor dabil, ados, baina, ez dezagun burua galdu, ez dakit, osasunaren izenean, ez? Garai batean burua galtzen genuen erlijioaren izenean, eta gaur egun osasuna daukagu hemen, ez dakit, holako erabakiak random esaten dena, ez? Hemen batzukan besteak, ez dakit, bestalde, aipatu nahi dut ere, ikusi dela aurren artean kutsadura oso gutxi eman dela. Beraien artean ez dutela apenas kutsatzen, eta nik entzun izan ditut, kasu hau, eta eskolan bizi izan dut. Izan ditugu 4-5 ikasle, positibo eman dutenak, beraien gelakide, egintzaile guztiei froga, eta ez du inorrek positibo eman. Nik hori bizitu dut, eta hori ere entzun izan dut. Kutsatze maila oso bajua dutela, orduan, nik ez dut ulertzen olako neurri zorrotzak ze heldu leku daukan, ez dut ulertzen. Eta bestalde azalpenik ere ez diate eman. Ez diate azalpen zientifiko, empiriko bat inoiz eman. Eta ez dakit. Beraz, solastu gara eta aritu gara desente egoeretaz, eta orain ja, aipatu duzu, ahatsa sortu duzuela, zenbat elkartu zarete pixkoati ahatsan inguruan, eta zenbat, nahi duenak hor sartu zer egin beharko luke? Pixkoterran ahatsa taldea hori da. Gorkak errandu bezala, 2021an lehenbiziko aldiz elkartu ginen, orduan nahiko bilera terapeutikoa izan zen, ala da. Elkarreri, gure bizipena kontatu genitun, elkarrenak aitu, eta gerora, iraian ja forma hartu zuen taldetxoak, erran, erabat talde irekia dela. Bilera bat egiten dugun aldiro, deialdia zabaltzen dugu, eta, iraian bileretara etorri ziren batzuk, bileretara etortzeari utzi diote, ezin dutelako zedo, baina asko bigarren maila batetik aitire lanen,
bertze batzu, bueno, maili bezala gerora elkartu dire. Orduan, zaila da kopuru zehatz bat erratia edo, baina, bueno, lantalde poliki bat sortu dugu eta hori da, erran erabat alde irekia dela. Eta interesaduna, pues, guztiz hurbiltzeko gonbidapena ere bai zabaltzen dugu. Egan duzue, bazan Bidasoako ikastetxeetakoak zaudetela batez ere, ez da? Bai, bueno, bestalde, Joseba, elkartu izan gea beste horrelako sortu ziren beste herritako taldeekin, ez? Bueno, ezagunena ziornik aurrak ere baiekoak dira, bueno, gero institutu haintxe goatzen, guraso talde ezberdinak, herri ezberdinetako gurasoak, ordune tarteka bildu izan gea, gaiari buruz hitz egiteko, eta ekintza bat edo bestere elkarrekin egin eraman dugu aurrera. Ez dakit, hori ere tartean, bueno, interesgarria da jakitea. Eta pupitrenaren kontua. Nondik atera zen pupitre isolatua? Izena eta pixko bat, bueno, egitasmo hori da orain egin duzuena, baina hortatik aparte egin dituzue beste batzuk. Pixko bat aipatu diguzue, zuen ibilbide horretan pixko bat ze egitasmo aurrera atera dituzuen, eta zein dituzuen aurrera ateratzeko asmoa, eta pixko bat ze testu inguruan ematen den hori. Bueno, gure lehenengo egitasmoa izan zen sinadura bilketa bat egitea. Lehenengo bilera terapeutiko horren ondoren, elkartu ginen beste batean, eta nik ez dakit bigarren o hirugarrenean ja sortu zen hori. Sinadura bilketa bat egitea. Ordune, bidali genituen fotokopiak ahal genuen iskin guztitara, eta jaso genituen eskuz sinatutako izena-bizenak, nan zenbakiak, eta bueno, hola, Nafarro mailan zabaldu genuen, eta 800 sinadura pasatxo bildu genituen. Horiek delegaritzan entregatu genituen, eta eskatu genuen bertako antxestakite zeinekin, laguntzen baia zute, Maili Olatz. Hezkuntza departamentuko nagusiakin, ez? Izena baina Sevillano, ez da egin nola. Bueno, berarekin bilera eskatu genuen, protokoloaren inguruan, ze eskaera zen protokoloari buelta bat ematea, ez genuen eskaera finkorik egin, ez? Baina, bueno, gutxienez gizatiarragoa egin zezaten, ez? Pixkat, leheno aipatu deguna, ez? Bakarrik babestu ikasleak virusaren gandik, esan nahi dut. Pixkat, moldatu eskaera zehatzi gabe. Eta, bueno, gero jarraitu zuen, beste lan nien ez gehiagik izketan. Bai, eta izan zeruten erantzunik, Olatz? Hori da, bueno, joan ginen hezkuntza departamentura, sinadurak entregatu genitun, hori da, bilerara konbokatu, bueno, bilera bat egiteko deialdia zabaldu ginen hezkuntza kontseilariari, baina, bueno, hori da, erantzunik ez dugu jaso orainiken, eta, bueno, esperantza guztia baitere joan zaizkigu. Eta gero, hori da, sinadura bilketakin hasi ginen, eta gero Gorkak errandun bezala, gero harremanetan baita ere patu gara Euskal Herri mailan sortu diren bertze azpitaldetxo txiki horiekin. Eta modu honetan ez, zu txikiak izenean, izan duzen bidalketa masibo bat, azaroan, eta bueno, bidalketa masibo hortan ere bai atxak parte hartu zuen. Eta gero jaurrengo ekimena rango nukeia pupitre isolatuaren izan du dela, Bai, sinadura bilketak, bidalketa masibo, eta orain pupitre isolatuarekin gabiltza bueldaka, bai. Barkatu Olatz. Bai, gero beste ekimen bat ere izan genuen, izan zen ja eskaera zehatzagoak egitea. Orduan, gure eskolan klaustroa eraman genuen, adibidez, leheno Mailik eta aipatu duna, ez? Gelan distantzia mantenduzkeo ikaslei musukoa kokotzan izateko aukera ematea, batez ere bai amaiketakoa patioan, kalean, aire freskuarekin jateko aukera eskaintzea, hori ez baita eskaintzen, pasatzen dituzte 3 saio gela barruan
geldi, lasai, ikutu gabe lanean, ongi, eta gero 11etakoa jaten dute, jan behar dute gela barruan. Horrek, airea dagoen moduan dago, lehioak irikitzen dira, eta, DBH-en adibidez baute patioan jateko aukera 11etakoa. Eta, eskaera konkretu batzuk proposatu genitun, gure klaustroan onartu genitun 4-5, eta horrekin klaustroaren izenean bidali genuen delegaritzara eskutitza. Eta era berean egin genuen atxatik gonbidapena beste Nafarroako ikastetxatara gonbidapena egin genien, beraiek ere berdina egin zezaten. Beraien testu ingurua eta egoera ikusita, ea ze eskaera egiteko beharra edo nahia zuten eta hori egin zezaten. Horretara ere gonbidatu genitun bestea. Eta zenolako erantzuna jaso izan da, ikusten da, baita ere ja badagoela sensibilizazioa, pentsatzen dut baietz, nahi dut Nafarroko beste eskoletan, beste ikastetxetan. Bai, nik badakit adibidez kontingentzi plana ikastetxe bakotxak bere errealitatera egokitzeko plan hori ikastetxe batek baino gehiago hezkuntza departamentura bidalizula. Ez, azkenin kontingentzi plana berdina egin duten Nafarro guztirako, eta guk azaleratzen ginen ere bai hori zen, ez da berdina hiri handiko makroeskola bateko errealitatea, edo herri txiki batekoa. Orduan guk bai, animatu edo animatu genitule eskolak edo klaustroak, bakotxak bere errealitatera egokituz bere eskakizunak egitera. Eta badakit hezkuntza departamentura eskakizun horiek bidali zirela, baina, berdin gaude, erantzunik ez da jaso. Eta hortikan ja, gauz zehatzak aipatu duzu, alde batetik hori sinadura bilketa, ondotik baita ere hor nola baiteko eskaera bat Nafar Gobernuko hezkuntza departamentuari, eta orain ja pupitre isolatua hori argitu diguzue, nola pixkoa, nola azaleratu duzue hori, nola egin duzue, ze asmo du horrekin zer lortu nahi duzue, ez dakite galdera hasi mailekin edo nola ikusten duzu? Azkenian ari gara denbora guztian erraten zen mundu bisualan gaude, dena pantaiakin eta ez dakize. Azkenin ekintza bisual bat. Agerian uztia ekintza simplea da eskolako mai aulki bat, edo eskolako ezpadarra nahi dut, aulki mai bat simbolizatzea eskolako postura, aurrak nola goten diren, hori espazio batean mugatzea edo, eta kanpoan daude jostatzeko elementuak edo. Azkenian pixkati irudikatuz, nola isolatuak dauden euren artean. Eta bisuala, ekintza bisual bat da, eta zabaldu da pila bat, errango nuke. Kriston erantzun polita horre taldean eta ikusten ditugunean, konpartitzen ditugunean, eta herri pila batzutan egin dire, ekintzak eta gainera batzuetan bideoak, kantuekin, jendearen erantzuna, errango nuke funtzionatzen duela. Beraz, orduan, sareetara jo duzue, hau da, sare bitartez, eta zabaltzen ari da? Bai, barkatu antzi dut. Hori, argazkia behin ekintza, idea zen ekintza egitea herrietan, bakoitzak bere herrian edo ondoko herrian edo elkartzea egiteko, gero argazki bat atera eta Facebookera, guri bidaltzea, Gmailera, batzarra@abildua, nola da? Batzarra@abildua, gmail.com, ezta? Horrat bidaltzea eta gero sareetan partekatzeko. Eta erantzun ona, jasotzen ari da? Bai, gure eskualde mailan egia errateko, Malerrekatik Donesteben, Zumbillan, Elgorrin, gero Bortziritan ere bai, Bera, Lesakan, Etxalarren, bastan ere bai, Elizondon, eskualde mailan, bai, herri desberdinetan agertu direla. Eta gero lehen komentatu dugun bezala, zu txikiak bidez ere bai, Euskal Herri mailan zabaldu da, eta Lekeitio, Azpeiti,
Donosti, Irun, argazkiak, bideoak, bai, aietu zaizkigula. Bai. Bueno, eta honek aurrera begira, ze hausnarketa, zengatik azken finean ze hausnarketa sortzen dizue, edo hemendik aurrera ze egiteko asmoa duzue? Bueno, bai, honekin, barkatu, pupitri solatuan aferakin ere bai erran, aurreko astein aritu ginela igual hemen eskualde mailan gu, baina, bueno, deialdi horreiniken zabaldua dago, orrun horreiniken ere bai, aurreko astein pixkat ezagutzera eman ginen gure ekimena. Eta, bueno, horrein, bertze dozen herritan animatuzkero pupitre bat jartzera, bueno, pues horreiniken ere bai, itxeko aukera badela. Hori ez dago laia... Epea zabaldi dago oraindik. Bai, epea zabaldik dago, eta nahi dunak, animatzen dena, bueno, pues, hori da. Magik errandu bezala, atxabatzarra@gmail.comera bidaltzen aldu. Behar bada olentzerok ekarriko digu bat, 25ean herriren batean. Hortxe utziko pupitrea. Pupitrea. Olentzerok ekarriko du pupitrea, edo pupitrea joango da olentzeron gana. Ederki, beraz, bueno, ikusi dugu, jotak ari zaretela lanean, esker mila gurekin izateagatik Olatz, Gorka eta Maili, bueno, eta izango dugu, aurrean zean ere egoteko aukera, pixko bat, azken finean, zuek pupitre isolatutik aratago baizoazte, nolabait ere, ikasketa duin bat edo, ez? Nolabait ere, kanpotik begiratuta, hori da nik bintzate jasotzen dudana, nolabait ere, barne horretan, ikastetxe barruan, ikasteko modu duin bat izatea, ez? Hori da bilatzen ari zaretena, ez da? Bai. Bo, nik eskertu nahiko nizueke zuei guri ere pixkat espazioa emateagatik, ez da asko eskaintza ez da hundia, esan nahi dut. Bidali ditugu prentsa oharrak, nik ez dakit zenbat lekutara eta erantzuna minimoa izan da. Bueno, orduan zuei eskerrak aukera emateagatik. Arrasongi, mila esker ez nuen bezala, eta azken finean herritarrek egiten dute, eta zuek horretan ari zarete. Mila esker, eta beste bat arte. Eskerrik asko.